A ber, kasu honetan, berriro daukaguz, lerro guztiak eta zota guztiak itxura berekoak. Hau da, elemento bat x gehi i izan da, eta beste guztiak x-ak. Eta lortu behar duguna, da lau x gehi i, eta i berriro bidertzen. Bueno, lau x gehi i lortu aldugu, lerro edo zutabe guztiak batuta. Vale? Lehen egin dute lerroak batzen, ontxe zutabeak batuko ditu. Bai? Ikusteko modu berean egiten dela. Beraz, lehenengo zutabeari gehituko digu zutabe guztiak. Orduan, zelan geratzen da? Geratzen da, lau x gehi i, x, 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 lau x gehi i, x gehi i, x, x, lau x gehi i, x, x gehi i, x, eta lau x gehi i, x, x, x gehi i. Hemen, lau x gehi i, kanpora ateratzen dugu, eta garatzen da, bat, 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 x, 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 x gehi x, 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 x gehi x, eta x, x, x gehi. Orain, hau egin ondoren gorotamen parentesia zipintzea, ba, zutabe honetan, zerok egin, lehenengo lerroa, erabiliz zeroak egiteko besteetan. Zetxik lehenengo lerroa, ba, beste guztien desberdina dalako da. Beste guztietan agertzen da x gehi, baina horretan ez. Simplena denez, hori erabiltzen dugu zeroak egiteko besteetan. Ordengo dugu, bigarren lerroari kendu lehenengoa, hirugarren lerroari kendu lehenengoa, eta laugarren lerroari kendu lehenengoa. Eta geratuko da, lau x gehi i, eta da, lehenengo bardin, x, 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 bigarrena, 0, x egiken x, i, x ken x 0, eta x ken x 0. Bat ken bat 0, x ken x 0, x egiken x, i, eta hemen 0. Eta maieran, 0, 0, 0, i. Berriro, lortzen dugu, diagonal azpiko elementuak 0 izatia, eta ba, determinantearen balio izango da bidertzea diagonal nagusiko elementuak. Eta geratzen da justu, bilatzen gabiltzena. Hau da, lau x gehi bider i berriro.